Nahia eta amets anai arrebak zirezte. Haurtzaroan partekatzen zinuten logela usten ari zirezte. Nahia hasita ibuna bertsu zortziko handian. Bitxe egiten du orain logelan, handia usten astean, bizitakoa plazer handi bat izan da Nahia maitean. Baina 15 urte dituzta, aintzina doak atea, beharrezkoa ikusten dut nik, orain intimitatea. Intimitate zerbait nahi duzu, handitzen bai zoaz antza. Niko 30 kasik beteak, tratuaren esperantza. Oraino ere ene biziak, amets gaiztoak dakartzak. Otoi enekin eraman nahi dut, ene txipitako hartza. Galdetu duzu simple-simplekin, ta ez da ejan beharrik. Ongi ikusten dut triste zirela, gogoja dela badaki. Kartoinak egin logela ustu, gauzak eramanen baititut nik. Baina egon lasai eramanen dut enea dena bakarrik. Baina egon lasai eramanen dut enea dena bakarrik. Beraz zu erea hartu ezazu, ala nahi dizut erantzun, baina gorputzak usu baditu, barnetik mila oihartzun. Genboia ere eramantzazu, ala ene hitzez entzun. Egun batean zer zaren ongi berriz pentsatu dezazun. Egun batean zer zaren ongi berriz pentsatu dezazun. Lehen partekatzen zenituen nire, amets gaizto da ametsak, ta aldatuko ditut nik orain nire logelako ertzak. Aldatuko da baina jakizu, hori seguru da behintzat, nire gelako atea beti irekia da zuretzat. Nere gelako atea beti irekia da zuretzat. Beraz zugana hurbil ninteke, sentitzen banaiz dardaran, ala
Hala ere bada bertze bide bat, amets gaiztoen ikaran. Zure pijama txikitakoa, nik gorde nahi dut ganbaran. Ene arreba urrundagona, hurbil sentitu dezadan. Ene arreba urrundagona, hurbil sentitu dezadan.